Ikusi mendizaleak, baso eta zelaiak, mendi tontor gainera, igo behar dugu. Ikusi mendizaleak. Balizko burujabetza prozesu bati begira, uste dugu aberri egunak bere tokia eta bere papela izan behar duela. Zentzu horretan, referentzia moduan hartu behar dugu Kataluniako burujabetza prozesuan diadak daukan garrantzia, ezta? Uste dugu jauzi hori egiteko momentua heldu dela, eta Euskal Herriaren etorkizuna erabakitzeko eskubidean eta demokrazian oinarritu behar dela pentsatzen duten eragile politiko, sozial eta momentu guztia bultzatuta, aberri egun bateratu bat antolatu behar dugula, eta uste dugu 2009ko aberri egunak hildo horretatik joan behar duela, benetan aberri egun bateratu bat era zabalean antolatua. Mendi tontor gainera, igo behar dugu, ez